Kaixo, galdera bat. Bai? Zeran konfinamenduenetan? Oso txarto egon naz, oso aspertuta egon naz, eta gainera oso agobiatuta lan etxean sartuta. Barkatu, galdera bat irantzu alde utzazu? Bai. Zan egon zara konfinamenduan? Apurtu bat aspertuta eta txarto, eta etxetik lan egiten, oso txarto. Barkatu, galdera bat irantzu alde utzazu? Bai, Zeran egon zara konfinamenduan? oso txarto, oso agobiatuta, baina benetan oso txarto.